Egunon berriro. Egia da, txikitan asmatzailea izan nahi nula, inventorea, nahi badezue. Egia da ere, nire lagun askok, nahi zutela izan futbolistak, pilotariak, astronautak eta bar, ni kirolaren garrantzia kontutan hartuta ere kirola egiten nun, baino nire asmoa zen asmatzailea bat izatea. Bai? Ta hori, zientzia edozein ikasketak aukeratzen dezula, hori egiteko aukera izango dezutela pentsatzen dut. Ze askotan egiten duguna zientzian da gauza berriak asmatu. Orduan, horretarako nik zer egin nuen, bueno, ez neukan oso garbi zer egin, biologia eta informatikaren artean egon nintzen zalantzan, badakit oso desberdina dira, baina, bueno, bazuek ere imaginatzen dut olako zalanka izango ditu zuela, aipatu dute bidaiatzeko aukera dagoela bizitza zientifikotan, hau Zelanda Berriko mendi bada, adibidez, bai? Juteko aukera izan nuela, ba, kongresu batera edo. Bueno, informatika ikasten dugunean, gauza asko daude, ikusgarrienak nahi bali maezue, ba, jokuak eta olako gauzak egiteko aukera daude, baita ere, txipekin edo hardwarekin aritzeko aukera dago, prozesadoreak eta horiek aztertuz, eta multiprozesadoreak edo gaur egun erabiltzen diren prozesadore erraldoi horiek erabiltzeko aukera, baita ere nolabait datuak aztertzeko gaitasuna eta erabiltzeko ba, biologian, ekologian eta bar, aipatu dituzten arlo gehienetan informatikariak behar dira, bai zientifiko moduan, bai tekniko moduan, eta baita ere, bos, gaur egun, hemen ikusi ditugu tuit batzuk, en fin, enaiz hartuko azaldu diren kontuekin, baino nolabait informatikari bezala basaren kontuak eta bos, gaur egun zer esanik ez moduan daude. Eta nire kasuan, bueno, ba, informatika egin nuen, doktoratua egin nuen adimen artifizialeko kontu batekin, eta robotikan aritzen naiz. Saiatzen naiz aplikatzen robotikan teknika berri batzuk, ba, roboten portaerak gero eta hobeak izan daitezten. Bai, hemen dauzkazue gure hiru robotak direla Marisorgin, Tartalo eta Galtxagorri. Bai? Eta, bueno, informatikari bezala ere, bueno, gauza dominio askotan egin daiteke lan, baino, ez naiz etorri ere propaganda beste bidai bat. Eta orduan, zer egin nahi nuen nik? Ba, asmatzailea izan nahi nuen. Orduan, informatika ikasi nuen, lau munduan ere aritu nintzen, denbora gutxi, horra aipatu duten bezala, beste kontu bada, zientziaren mundua eta lan mundua, noski zientziariaren bizitza, lan bizitza da, baina ez da berdina, bai? Eta orduan, irakasle egin nintzen, noski irakasle guztiok, unibertsitatean behintzat, ikertzen dugu, bueno, gehienok, baina ia-ia guztiak, eta ikertzaile bezala, ba, aukera eukin nun, talde bat sortzeko, talde kidea naiz, talde buru bat eta talde kidea ez da enpresa baten bezala piramidala hartzen ikerkuntzan, eta nire asmoa, beti danik izan zen, gauza berriak asmatu. Zertan aritu nintzen? Bueno, pues adibidez, auki hauetan, nolabait, pertsona albarrituek erabiltzen duzten kalki hauetan, arazo bat dago, espaloiak egotzeko. Ba, bueno, egin genuen sistema bat, laser sensore bat erabiliz, hori hobetzeko, dauden sistema industrialak hobetzeko, horretarako ba, robotekin egiten genituen gure esperimentuak, bai simulazioan eta baita benetan ere, eta lortu genuen hemen aurkeztu zen aulki batean hori burutzea. Orduan horretan egiten dugu lan gure nolabait datuen azterketen bidez. Zer gehiago egin genuen? Pues adibidez, informatikaren edo ordenadoren bidezko ikusmenarekin egiten dugu lan. Hori oso zaila da. Eta adibide bezala esango dizuet hemen dagoen kolorea eta hemen dagona berdina da. Gure begiek engainatu egiten gaituzte. Zergatik? Bueno, ba, itzalarena ikusten dugu, eta gure begik esaten du hori
beste kolore badela. Hau eta hau ez direla kolore berdinan, baina desplazatzen badugu, zatitxo bat ikusten dugu benetan kolore berdina dela. Hala ere, hain zaila izan da ere, saiatzen gara gauzak egiten, eta horretarako adibidez erabiltzen dugu klusterin edo kolore desberdin nabarmenenak bereizten dutugu hemen. Irudi honetatik ateratzen baditugu bi kolore nagusienak, hauek dira, bueno, ba, Garfield ora saltzen da. Irukin hau, laukin hau, hombre, ez dira oso ondo bereizten, jartzen badugu dauden koloreak, gehiago bereizten dira, jartzen baditugu beste kolore batzuk bereizteko. Horrek, zorbaitetarako balio du? Bueno, ba, adibidez, gure robotetan jakiteko egurrezko atea dagoen ala ez, ba, bi klusterrekin nahikoa genuen. Bai? Orduan, erabilgarritasuna, ba, hor dago. Zer gehiago egiten dugu? Ba, emozioen azterketa egiten da, ordenadore bidezko ikusmena erabiliz. Zertarako? Bueno, ba, adibidez, gaur gama altuko kotxetan dago sensore bat esaten duna, edo esaten diona gidariari, aizu nekatuta zaude. Geratu eta atxeden hartu pixka bat. Ba, hori egiten da, emozioen azterketa automatikoen bidez, eta gu horretan ere aritu gara. Gure baserritarrei ere, bueno, ni Euskaldun zarra naiz, baserritarrak ditut lagun, eta gure baserritarrei ere laguntzeko sistemak egin daitezke bizioa erabiliz. Adibidez, hemen lainostatu edo nolabait pulberizatu gauzaren bat, belar gaiztoren kontrako polbillo horiek, ba, modu automatikoan egin daiteke, traktore batean jarrita bi kamera, bat hemen eta bat beste hemen, eta analizi bat eginez, guk biek erabaki hartu behar ditugu, modu automatikoan bota produktu hori edo ez bota. Tarduan, horrela, nolabai, merkeago aterako zaio, baserritarrari bere lurraren zaintza. Baita ere, robotikan, eta hau da, hemengo musea, eta hau, konturatu emazeate, olako zerbait dago hemen, pertsonen detekziorako laguntzen ari gara jarriko duten robot gida batentzako. Hemen daude, dauden sistema komertziala pertsonen detekziorako, eta hau ondo dago, baino hau, bueno, ba, utxa egiten du. Tardun egiten duguna da, kameraz gain, erabili temperaturazko sensore bat errore hauek ekiditzeko. Orduan, zer gehiago? Bueno, medikuntzan aplikatu daiteke guk egiten ditugun adimen artifizialeko kontuak diagnostikoan laguntzeko, baita ere bioinformatikan geneak aztertzeko, eta baita ere telebistan Hawkviewk edo belatz ikusmena tenisean erabiltzen duten hori, ba, euskal pilotarako ere egiten laguntzen ari gara. Badagoia, baina oraindik eteben ez dute jarri, eta baita ere makinetako mantenurako, eta bar, eta bar. Bueno, eta gure azkeneko nobedadea, ez dakit funtzionatuko duen, ze, bueno, ez dago, baino da, robot bertsolariak. Eta prestatu dut hemen bideo bat, baina, bueno, ez dakit. Bada bilen. Bueno, ez dirudi. Bueno, ez da, entzungo, baino da, egin ditugu robot batzuk bertxotan aritzen direnak, egainakin eta ateraziran hori ikusten den moduan, eta horren inguruan ere gure aportazio txiki bat egin dugu. Eskerrik asko eta...